zenbat zaudete, zu, senarra, eta... Eta listo. Eta listo? Dekot koñati tortaste ordu batzuten laguntzen, baina ofizialmente senarra eta neu bizi bakarrik. Oita, zenbat larrera kasue. Gero, hartua ere itezue, gauza mordo bat itezue bertan, ez da? Alimentazioie geuk eiken dugu, pentsuro zeiken dugu, baina hartu eta bedarrak eta hori dana geuk eiken dugu. Zein ibiltzea larretan, zein ibiltzea ikuluan, nola banatzeitu zuela, danak danien ibiltzea zeate, bakazue pixka finkatuta bakoitzan un ibiltzea? Hoi neguen, bizok danien, bai letxeri zen, produktuek eiken, eta gero kortame bai. Eta jau da barritik aurrera, nire senarra Jonatanek kanpora jonbidau, belarrak eta soluek eta preparetan hartutera iteko, ordu niritok eta azte ikuluko biharrak. Eta adibidez, ze sasoi gustatzen zaizu gehiago, zein da sasoi politena, zein da gogorrena? Gogorrena udabarritxik azitxe... Bakatu, lanien hasi birre, txen, guantxe kontatuko jaz. Hemen, gurina sartu dugu pixkat, ereiten eginan bitartean, masa egiten eginan, eta hemen ingo zuduna guain. Beitu, erditin moztu, gero emendikan sortzi pusketa atean, beitu nahazu, sortzi pusketa hobetu iteko, nik egiten detena da, pixka txorixo antzeko bat iten dezu, erditikan, eta hola ja sortzi pusketa ateatzen dituzu, bale? Eta hori, kontau, zein da zuretzako garaik politena, eharrena? Politena negue, porque azken batin bizo gauzetxien, eta orduan biherrak errezau konpartitzen dugu. Eta galeri gogorrena, udabarritxik azitxe urrir arte. Bera denporarik ezen ninkanpun daulanien, orduan nik doble biherdekot. Claro. Eta etxian, eta umiak eskola eaman... Dana. Amuma dekogu etxian, nire zenarran ama bizidagugaz, eta are laguntzeztu asko. Claro, nik esan baten laguntza pixka biharri izango, ez dela umiakin, gainain txikiak izan da, ez da? Bai. Hor baldakazu epiko esan hori, eske zu kalian zaude, kriston ondo, ni hemen, betiko pik esan horiek, ez da? Txarrena dekona da, 24 ordu gauz elkarregaz. Orduan Ezin kitkatorien, ez da? Ni joa lanea eta gehatu zaite hemen historiakin. Ezileike. Bueno, dana bezala eukiko ditu bere gauza honak eta txarrak, ez da? Bueno, esan desuna, urte guztin jategue pentsua, urte guztin hartua, urte guztin belarra, belarra beti sekua eta ikulun emateizu, o larreare bai ateatzen dia jatea, edo nola egiten dezue? Geizten dago esen behizek urte guzti doz barrun, ordunare beti eukili alimentazio bardine. Baina gero bigantzak txikizetatik eta aurdune dauzen arte, horrek udabarzen larrera atretan duguz. Eta urrir arte, urri azaror arte, larrien egoten dira. Kanpoko bedarra jate. Eta horra ipatu ezun bezala, 160 buru dazkazu, danak fresonak dira? Momentuz bai, oin gau hasi gara, behi batzuk inseminetan, jersei arrazigaz. Zezaten dabe horre, portxu bat, grasa gehitxua dekiela eta... Bai, kremosua guateatzea da. Bai, eta nol gaztakin hasi bihartzaten ondo torreko zailo, ez da? Horregaitik, dekoguz bigantza batzu, jerseizek dizenak. Horbat, nastetako. Eta eginan litruakin, behian litruakin. Zenba litro emateu behi bakoitza? 40 litro. 40 bat litro? Bale, eta hori zeite zue, batzu iteue 2 tomatan, bestia 3 tomatan, goizen bakarrikan, era desberdinak ere badaude, ez da? Gu dekogu robota dekogu geiztekua, ordune behizek, eurek nahi daben einien doiez erazten, normalien 3 bat aldiz erazten diegunien. Bale. Orduan dakazue beste sistema hoi, dakala oiaria, eta beha juten dia, iriketze zaio, pentsu pixe gotatze joe... Holanda, bai. Bale. Ze gauza eharra, eta nola dian animalik behaiek bakiela gila esan, titik eta beteta azkaenien horrapiak kasu hontan, zatezu, venga, bani jua, gaina pentsu pixka premio, eta gaina ez niak endu, ez da? Holanda, bai. Zenbat urte iraduteu behi batek produzio hon bat ematen? 12 bat urte edo. 12 bat urte edo, bale.